Arratsaldeon biteri ongi etorri beste behin Talaia Biteriko irratia. Gaur, 2025ko abenduaren 4 da, osteguna. Irratsai honetan lehenengoa eta bigarren C taldeak elkartuko gara saio hau prestatzeko. Bai, eta gure intentzio on eta gogo guztiekin aritu gara lanean, zuei tarte atsegin bat eskaintzeko. Gaur Julen eta ni bera aurkezle lanetan arituko gara. Baina hasi aurretik gaurko taldea aurkeztuko dizuegu. Bigarren C taldekoak Tuxi, Lier, Inge, Aitz, Maren, Julen eta ni bera gaude. Eta lehenengo akelatik Adur, Maule, Leo eta Bega izango dira gurekin. Gaur ez dituzte asmakizunak prestatu, baina horren ordez jolas oso dibertigarri bat dakarte. Animo eta ongi etorri denoi! Irratsaioarekin esteko Tuxi eta Inge emango digute hitza. Beraiek asteburu honetan izango dugun eguraldia berri emango digute. Arratsaldeon guztioi, gu Tuxi eta Inge gara eta berak esan duen bezala, asteburu honetan izango dugun eguraldia aurreikusten saiatuko gara. Udazkenean gaude haren abenduan sartu gara eta asko nabaritu dugu temperatura jaitsi dela. Bai, patioan berokiarekin ibili behar dugu, hotzik ez pasatzeko. Gainera, arratsaldean berehala iluntzen du. Eskerrak gabonetako argiak jarri dituzte. Gauzkoan eguraldi nahiko goibela izan dugu, zerua lainotuta zegoen, temperatura azken egun hauetan bezala mantendu da 6 eta 10 gradu bitarte. Astebururako ere temperatura berdin mantentzen espero dugu. Baina suerte pixkat batekin lainoak
desagertzen joan daitezke. Egun hauetan, eguraldi nahiko kaskarra izaten ari gara, baina guk aste berezia izan dugu eskolan. Mare Lier, kontatuko dizue entzulei zergatik izan den hain berezia. Noski Julen, asko jakingo duzuen bezala, atzo abenduaren 3 Euskararen eguna izan zen. Egun horretan, Euskaldunon hizkuntza dena ospatzen eta bultzatzen dugu. Sorte handia dugu Euskaraz hitz egin, ikasi eta bizitzeagatik. Euskarak gure artean komunikatzeko aukera ematen digu. Baita euskarazko abesti, ipun, pelikula eta antzerki zoragarriak gozatzeko ere. Euskaraz hitz egiteko aukera izatea asko pozten gaitu, eta horregatik ospatzen dugu aukera hori, inoiz ez galtzeko. Atzo eskolan bikain ospatu genuen. Goiza oso ondo hasi genuen abestien bingoarekin. Ondoren, 6. mailakoak gurekin jolastera etorri ziren Bordaritik. Jolasten ibili ondoren 11etan txokolate eman ziguten hamaiketakoa egiteko ze osoa. Egun bikaina pasa genuen, talaiatik euskaraz hitz egitera, ikastera eta gure hizkuntzaz gozatzera gonbidatzen zaituztegu. Gure esku dago euskara erabiltzeko aukera izatea. Aukera dezagun euskaraz gozatzea. Eskerrik asko Maren
eta Lier orain ongi etorri emango diogu Aitzeri. Gure lagunak zoriontzeko gogoz dator eta ongi etorri Aitz. Eskerrik asko bera eta kaixo entzule guztioi. Berak esan duen bezala gure lagunak zoriontzeko irrikitan dator. Gaur abenduaren lehen astean 1-tik 7 urteak betetzen dituzten lagunak zorionduko ditugu. Zorionak urte askotarako. Orain lehenengo mailako txanda da. Prest al zaudete. Bat eta 2 mailan eta haurrezkuntzan galdetu genuen. Gure harridurarako pertsona bakar batek betetzen ditu lehen aste honetan urteak. Pertsona hori lehenengo gelan dago eta gaur da bere urtebetetzea. Zorionak Malen, ondo pasa eta disfrutatu zure eguna. Zorionak urte askotarako. Zorionak zuri, denon partez nirekia zorion. Orain lehenengo mailakoen txanda da. Prest al zaudete ekarri duten jolasan parte hartzeko ondo garbitu belarriak. Ongi etorri Adur, Maule, Leo eta Bega. Irauteko zen jaio. Arratsaldeon lagunak, gaurkoan abestien bukaerak asmatu beharko dituzue. Prest zaudete, hasiko gara. Lehenengo kanta da, sustraietan trinko, adarretan brinko, ahoa bizi-bizi. Belarria errepikatuko du, sustraietan trinko, adarretan brinko, ahoa bizi-bizi, belarria. Euskara udalean, euskara herrian, euskara zartzen dugu ta euskara zeman, euskara edan genuen amaren titia. Bigarren abestia, lau haizetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan, zue pelean, kalearen bizia, herri honen irria, euskararen errepikatuko dut. Lau haizetara egan, bera da bilairean, ahotan belarritan,
Zuepelean kalearen bizia, herri honen nizia, euskararen Erreka eta ibai zabalaren, itxasoaren egarri. Laua izetara egan, erata bilaigean, hautan delarritan, zuepelean. Laugarren abestia, garaiz eziz, den aldazen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzunre biosaren tonpadak, pikatuko dut, garaiz eziz, den aldazen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure biosaren tonpadak. Esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitz ezitz, etorkizuna berreraiki, gaitz ezitz. Laugarren abestia, gau eta egun, euskaraz bizi nahi dut, eta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut, goizean, goizik, ez da bitxoat, nire nahi da. Errepikatuko dut, gau eta egun, euskaraz bizi nahi dut, eta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut, goizean, goizik, ez da bitxoat, nire nahi da. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da espan nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, gira iratzean, eta oheak bukatzeko jotxa hartzeren esaldi bat aipatuko dizuegu. Hizkuntza bat ez da galtzein. Ez dakitenek ikasten ez dutelako. Dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Orain lau abestien amaiera idatzi eta etorri zuen erantzunak ekartzera. Zeintzuk zerate? Lukas, izan. Zein geletakoak? Bide. Aber, zuen erantzunak dira? Prest, beti.
txantxangorria hitzez hitz. Eskerrik asko! Gero entzungo dituzute erantzunak. Aurrera! Zeintzuk zerate zuek? Ibai, Aner, Eta zuen erantzunak dira... Euskararen txantxangorria. Entzun gure bihotzaren taupadak. Euskaraz bizi nahiret. Eskerrik asko! Kaixo, zeintzuk zerate zuek? Mara, Begoa, Eta zuen erantzunak dira... Presbeti, txantxangorria, etorkizuna. Eskerrik asko! Kaixo! Aurrera, aurrera! Kaixo, Zein zera? lehenengoa, Eta izena? Gorka. Lehenengui bize, Martin. Erantzunak zeintzuk dira, ber? Presbeti, txantxangorria, euskaraz dira, euskaraldia. Eskerrik asko! Kaixo, zeintzuk zerate? Araitz, mama. Eta zuen erantzunak dira... Presbeti. Txantxangorria. Bihotzaren taupadak. Eskerrik asko! Hemen, jarri men. Kaixo, zuen izenak? Ian, Martina, Unax, Aizea, Irai, Eta erantzunak? Euskaraldia eta Tarara. Eskerrik asko, orain entzungo dituzute erantzunak. Eskerrik asko parte hartzeagatik, oso ondo egin duzue. Hauek ziren erantzunak. Bat, presbeti, 2 txantxangorria, 3 euskaraz dira, 4 baizik. Entzuleok hainbeste denbora itxarondako irratsaioan amaiera iritsi da. Espero dugu tarte polit bat pasatzea izana. Gu bagoaz. Urrengo astean bigarren D eta lehenengo B taldeak izango dituzue saio berri batekin. Oso osteguna arte. Zaindu eta zoriontsu izan. Agur! Euskara dago indartsu, aitona
Agur.